Gizakion jarduerak Natura 2000 zareko eremuetan habitaten egoera ekologikoari eusten eta hobetzen laguntzen du. Jakin badakigu abeltzaintza estentsiboak balio ekologiko itzela duten natura paisaiak sortzen dituela. Artzaintzak animalia eta landare espezie garrantzitsuen biziraupena babesten du eta sute arriskua murrizten du. Zenbait lekutan hemen Balderejon adibidez, natura eta kultura turismoak abeltzaintzaren jarduera osatzen du. Paisaia natural eta kultural honek bizitariak erruz erakartzen ditu. Beraz, ekonomia sortarazten duten giza jarduera hauek, jendea bertan errotzeko aukera ematen dute eta erabat osagarriak dira Natura 2000 sarearen espezie eta ekosistemen dibertsitateari eustearekin.